ibaiertzek balio handiko paisaia paregabeak eskaintzen dizkigute. Sahastiak, altzadiak, ariztiak, lizardiak eta beste hainbat landare bidira gure urarroen ertzetan sortzen diren espeziak. Animalia eta landarei habitat egokia eskaintzen dieten ekologia korridoreak dira. Gerizpea sortzen dute, ur temperatura arautuz eta algak ugaltzea saiestuz. Landareria horren erroek, ibilgua egonkortzen dute, uraren abiadura moteltzen dute eta solidoen metatzea ahalbidetzen dute. Ondorioz, herritarrok jasotzen dugun uraren kalitatea hobetu egiten da. Uolde lautadetan gainera, ur hartzeko basoek funtsezko funtzioa dute uraren indarra baretzeko eta ur goraldiek eragiten dituzten kalteak murrizteko. Zaindu ditzagun, errespetatu ditzagun. Deusesten baditugu, ibaia biluztu eta babesgabe utziko dugu eta.